Egunon, zornotxa, edo arrastion edo dana dalakoa. Hemen txagauz, etxien, sartute. Urten ezinik. Dano moduen aspertute, baina bueno. Beste egunan ikusi daben hor piru esaten, ezeiteko, ez zebez. Probeot, baina nik zeuzera inbiutela eta hemen gatoz. Zirkinik bestaldekoak, zornotxako saskibaloi taldean txako enginuna bestie joten. Oin dela urte batzuk enginun, partiduetan eta ipinten daurie, así que batzuk ezagutuko dozue bestie, eta beste batzuk gaur ekingo dozue aukera hori. Espero dugu zuen gustuko izetea, eta bueno, beste barik. Aber, hemendik noiz urtetako aukera dekogun, jai handi bet eiteko modue dekogun, eta ordura arte, animo dan hori, laster izango da, seguru, ganera, laster izango da. Animo, gogorrein eta egurre. Zornotza!